nabarmendu nahi genuke gure ustez ez dela gauza txikia edo garrantzirik gabea sari hau euskarazko hedabide bati ere ematea. Nahiko genuke egun batean hizkuntzaren kontua ez izatea importantea, ez izatea nabarmentzeko zerbait, baina ezin dugu ahaztu oraindik ere euskara hizkuntza gutxitu bat dela, eta hizkuntza minorizatuan lan egiten dugunok ba askotan prestigio gutxiago daukagula gure lanean ere. Eta bueno, ba, berrian askotan sentitu dugu gure ba, erakunde publikoen partetik ba, txiki sentiarazten gintuztela, gure lana garrantzitsua ez balitze bezala, eta beraz eskertzekoa da Emakundek aitortzea ba, eta adieraztea ba, gure lana bai dela importantea, ez? Eta bigarrenik, ba, nabarmendu nahi genuke ba, berriak aspalditik daukala konpromisoa berdintasunarekin, jadanik Euskaldunon egunkarian bazegoen emakume feminista talde bat, bidea urratzen, eta haiei zor diegun, ba, egun dauzkagun oinarri sendoak, eta egun egin ditzazkegun gauza zoragarriak, interesgarriak eta batzutan apurtzaileak egin ahal izateko, ba, haiek abagunea jarri zigutela, eta haiek ba, bueno, ba, bidea urratzen hasi zirela. Denborarekin joan gara kontzientzia hartzen, gauza ikusgarriak eta interesgarriak egin ditugu bidean, beste batzuk ezain beste, hanka ere sartu dugu askotan, eta badakigu oraindik gauza asko dauzkagula egiteko eta hobetzeko, eta ezin garela bertan goxo geratu. Baina badugu apustu kolektibo bat. Eta justu horregatik sari hau ez da bakarrik berriarena, Euskaldunon egunkariarena ere bada. Ez da soilik kazetariona eta ez da bakarrik reportaje jakin bat edo lan zehatz bat ekin lotua, baizik eta etxe osoarena. Ematen dut topiko bat dela esatea, baina kazetaritza talde lana da. Eta berrian lan talde oso bat dago hausnartzen nola txertatu ikuspegi feminista eguneroko lanean, ez? Eta hor gaude bai erredakzioan, bai diseinuan, bai euskara taldean, bai antolakuntzan eta marketingean eta bueno, leku guztietara iritsi da hausnarketa hori. Eta guk badaukagu konpromiso bat oso barneratua. Badakigu emakumeen aurkako indarkeria eta emakumeen diskriminazioa giza eskubideen aurkako erasoak direla eta ez direla klik gehiago irabazteko edo egunkari gehiago saltzeko aukera bat. Edabide bezala badaukagu ardura bat eta ardura hori erantzukizunez bete nahi dugu. Amaitzeko, gogorakarri nahi dut, Euskaldunen egunkaria sortu zenean, arduradunek erdi brometan edo esaten zuten haien asmoa zela gai guztiei buruz hitz egitea euskaraz, eta esaten zuten baita fisika kuantikoari buruz ere. Eta bueno, guk ba, fisika kuantikoaz pixka bat hitz egingo genuen hainbat urtetan, baina feminismoaz idatzi dugu euskaraz, privilegio hori eduki dugu, privilegio hori espero dugu luze izaten jarraitzea eta bueno, eskerrak eman nahi dizuegu privilegio hori saritzeagatik.